Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, ongitorri bigarren kafera. Gaur ez dago gure eguna alaituko duen efemeriderik, nazioarteko egunik edo jai eta urte horrenik. Maiatzak 17 da eta hitz egin genezake Edurne Pasadonek gaurko egunez igo zuela falta zitzaion 8.000-koa, xixapakma. Edo gaurko egunez munduko osasun erakundeak homosexualitatea psikiatria nahasmenduen zerrendatik ezabatu zuela. Baina gaur gai bakarra dugu buruan, albiste ilun bat, min elkarbanatu bat. Atzo arratsaldean Orion gertatutako hilketa matxista. Dardarka epailegedi estuak, emakumeak gaude ia lertzear garrasi batekin. Egan irtetzean, aste bakoitzeko minutu bakoitza, hildako aizparen minaren oroitza, alaba emazte ama naiz neskato ezaztu izenan. Izan zirelako grebara joan. Bi pertsona hil ziren atzo arratsaldean Orion tiroketa baten ondorioz, gizon batek manipulatutako eskopeta bat erabili zuen emakume bat bere bikotekide ohia hiltzeko. Ondoren bere buruaz beste egin zuen. Josu Erkoreka Lakuako segurtasun sailburuak berretsi du hasierako tesia. Alegia krimen matxista izan dela eta baieztatu dutela hildakoek harreman sentimentala izan zutela. Zerrenda luzegi bateko beste hilketa matxista izan da. Berriro ere komentario bat matxiruloaren ahotikalat bortxaketa bat zenbat dira gaur gizarte honek jipoitutakoa irainek ere indartzen dute. Lourdes izena zuen biktimak. 50 urte zituen eta 2 seme-alaba. Mutikoa adinez nagusia da, eta neskatoa berriz adingabea. Eta datu horiek eman nahi ditugu genero indarkeriaren kasu bakoitzaren atzean pertsona bat eta bere familia daudela azpimarratzeko, ez direla zenbakiak soilik. Horregatik mesede bat eskatu nahi dizuegu. Azken orduetan, sare sozialen bidez gertatutakoaren irudiak elkarbanatu dituzte hainbat erabiltzaileek. Horren aurrean, erantzukizunez jokatzea ezinbestekoa da, morbo alde batera utzita. Ezabatu irudi horiek mesedez. Albanu bizi, uretan bizi Ilargiaren indarrarekin dantzatzen dut nik Ilargiaren indarrarekin Badirudi urte hasieran kontagailua zerora itzultzen dela, eta urteko lehen erailketa matxistaren zain egoten garela. Tamalez, badakigulako iritsi egingo dela. Baina gehiegi dira dagoeneko indarkeria matxistaren eskuetan hildirenek. Emakumeen aurkako indarkeria giza eskubideen erabateko urraketa da, eta ezinbestekoa da horri aurre egiteko antolatzea. Horretarako gaia erdigunera ekarri behar dugu denok. Azken egunetan, maiatzaren 28ko udal eta foru hauteskundetarako kanpainaren baitan, askotan entzun dugu bizikidetza hitza. Terrorismoa hitza lehen lerrora itzuli da, eta bizikidetasunaren kontzeptua errepikatu dute batzuek eta bestek. Baina hau ez da elkarri bizitza, eta aldiz, bada terrorismoa. Yo todo lo incendio, yo todo lo rompo. Si un día algún fulano te apaga los ojos, ya nada me calla, ya todo me sobra. Si tocan a una, respondemos todas. Soy Claudia, soy Esther y soy Teresa. Erailketa matxista emakumeen eta gizonen arteko ezberdintasunaren adierazpen muturrekoena da. Baina ez bakarra. Esan ohi den bezala, izozmendiaren tontorra da. Horregatik neurriak hartu behar ditugu. Eguneroko arazo bat da, lehen mailako
arazo bat, herritar guzti eragiten diguna. Erantzukizun individual eta kolektiboa dugu. Berdintasunaren alde borrokan jarraitu behar dugu. Indarkeria zantzu niminoena ere baztertuz. Mezu argia da. Emakumeok bizirik jarraitu nahi dugu. Hain da oinarrizkoa eskatzen duguna eta hain jasanezina egoera. Ez nuen segula pentsatuko utopia kontzeptua lehen aldiz irakurri nuenean, mundurik utopikoena erailketa matxistarik gabeko mundu bat izango zela. Uste duko zaitu, libratzen zaitu zen kartzeletan. Uste duko zaitu, libratzen zaitu zen kartzeletan. Amaitu da eliza, luzeegia da zure krimenen geriza. Bizi nahi du libre, zure legeen kontra, zure usteen kontra. Saioari hasiera eman aurretik, biktimentzako arreta zerbitzuak daudela gogorarazi nahi dugu. Nafarroan, 24 orduz martxan dago 016 telefono zenbakia. Araba, Gipuzkoa eta Bizkaian 900, 800 eta 111 da zenbakia, hau 24 orduz erabiligarri baita ere. Eta Ipar Euskal Herrian 3-9-9. 24 orduz. Indarkeria matxistaren biktimak hartatzeko telefono zerbitzuak erraminta oso baliagarriak dira. Beraz, behar izan ezkero, ez egin zalantzarik eta deitu. Doana munduaren kontrakarrean. Imaginatu zaitut arnazkantuka. Nire gorputz gainean erdikatuka. Ez da erresa, baina guk aurrera egin behar dugu, gorko gonbidatuak aurkezteko unea ere iritsi da eta. Baina diegongo gara eta 5 azken ordukoaren berri emango dizuegu Naiz Irratiko estudio zentraletatik. Bitartean zuen arratsaldeari argi puntu bat ematen saiatuko gara. Iker Gazte Euskal Zientzialarien Kongresua abiatu da gaur Donostiako Kursal jauregian, eta bertako zuzendaria den Olatz Arbelaitz elkarrizketatuko dugu. Eta atzo argiaren mundu egunarekin bat, argia kontzeptuak sorkuntza lanetan izan duen eragina aztertzen hasi ginen, eta gaur jarraitu egingo dugu. Bai, ziur naiz asko gogoan duzuela 2017an Maialen Lujanbiok ez bitartasunari buruz botatako bertso sorta. Eta Nil taldea dator gainera gure elkarrizketa akustikoetara. Gure kafe makina prest dago gaurkoa bezalako egun ilunari argi edo bisitasun puntu bat emateko. Maiatzak 17 ditu gaur eta asteazkena da, ongi etorri guztioi, bigarren kafera. Naiz Irratian zarete. Saiatuko gara hau altxatzen nola baite. Gartxotun Sain Letona, arratsaldeon. Arratsaldeon ekipo. Goiuri ez Izarrandia, arratsaldeon. Arratsaldeon. Izketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Elurbide. Gaur bigarren kafeak 588 garrena du, maiatzak 17, arratsaldeak 4 eta 12 minutu, eta gu hirurak prest hurrengo 2 orduetan zuekin, bat egiteko esan da bezala hementxe zarete Naiz Irratian bigarren kafean.
ibiltzen. Barrendekin ibiltzen. Gaur baneki nola irten, nola izu edesera iki. Aski dut zure esku ekin biluztu nazazu. Lier taldearen hasi kantu honekin abiatu dugu gaurkoa eta maite duten tarteari heldu beharko diogu. Gartxotun zain letona, ez da erresa? Ez, maite dut etorkizuneko bat igual botea beharko dut. Maiteko nuke estintzioa, gizakiaren estintzioa pasako balitz bihar bertan. Saiatzen naiz balantzan gure espeziak bere baitan dituen gauza positibo guztia jartzen, baina leihoa ireki eta mundua begiratzean negatibo xamar jartzen naiz ni ere, eta ez dakit reset bat ez ote dugun merezi espezie bezala eraiki dugun munduari begira. Beraz, nire etorkizuneko maite duta estintzioa litzake. Eta hauteskundeetan ez, baino horri botua alde emango nioke. Positiboago jarrita maite dut bat aipatu behar dut, izan ere asko gustatzen zait, sentsazio onak gertu daudela sumatzen den une hori. Adibide bat emango dut. Kurtsoa bukatzear da, eta segun eta zelan bide daukazun kurtso bukaera izaten da ere halako arnasgune txiki bat, ez da? Udalako planak edo udalako, ez dakit, espazio horren ametsa, eta nik baitu dut, aste honetan sentitu dudan, ez dakit, halako energia bola hori astelenean markatu, konturatu nintzenean, asko ez dela falta. Kurtsonen dinamikak ekarri dizkit gauze on batzuk, estres batzuk ere bai, baina ez dakit, dinamika horren amaiera gertu ikusteak ematen dio norberari halako azken txampada energia positibo hori, ez? Eta azken txampa gertu ikusten denean, azken bulkada, energia bulkada hori maite dut, pentsatzen dut bakoitzak sentitzen duela bere baitan leku ezberdinetan, baina niri aste honetan tokatu zait, eta bueno, egun triste honetan behintzat positiboa den zerbaiti heltzeko aitzaki ere ba. Nintzen estali geruzak abiluztu zegia desestali zurrera egia Arratsaldeko 9:17 minutu dira eta sandakoa bai aurrera egiten saiatzen ari gara. Egia da berri atzokoa dela, nik onartu behar dut atzo hain beste gauzetare ibili nintzela, notizia hola oso gainetik pasazela eta erintzelara bat jabetu eta gaur goizean klasera iritsi eta ikasleek hori zeukaten buruan, irratira iritsi eta Goiurirekin eta Imanolekin aritu naiz gaiari bueltaka, sarrera hontan kontatu dizuegu eta koste egiten da, blokeo hau gainditzen. Gorkak dio, ekipo animo, nire gaurko maite duta da, larun batean speaker egon naizela, anistasunaren jaian urretxun, hori bai bizikidetza. Bai, hori bai bizikidetza, Gorka. Ez dakit nik maite dut, maite ez dudan ezer esango dudan, baina bai egin nahi dut hausnarketa bat, eta ez da berria eta norbait pentsatuko du aski ezaguna dela hau, baina aipatzen dugunean horrelako gai bat, violentzia matxistak, erailketa matxista bat gertatzen denean, badago joera bat, gizartean sektore baten artean, zut esango dena gizonezkoak direnik, akaso emakume batzuk ere diskurso erabiltzen dutelako, eta da, baina gizon guztiak ez kara horrelakoak edo gizon guztiak ez dira horrelakoak. Nik ez dut horrelakorik esango, baina gure inguruan gertatzen den gaizkiaren iaia dena, gauzatzen dugu gizonezkok, eta hori ustut, uka ezina dela,
duela egun bilabonan izandako bikote homosexualaren aurkako jarrera violento eta jipoi inolaz ere azaldez daiteken horren ardurare gizonezkoa zen. Eta, bueno, maiatzaren 17an gaude, urteko hildako emakumen zerrendari erreparatuko bageni ere berdin topatuko genuke, eta tira, akaso horrelakoetan isilik geratzea ere hori dagokitzen zaiguna, eta sentitzen dugun generoaren auzo lotxa edo lotxa propio hori nolabait kudeatzen saiatu. Goiuri Zeizarandia. Esan. Zein da zure maite duta? Nere maite duta da feminismoa. Politika feministak izango direlako behar ditugun erramintak horrelako gertakariei aurre egiteko. Politika eta ideologia feministarekin soilik gainditu dezakegulako monstro hau. Feminismoak erakutsi digulako hau terrorismoa dela. Feminismoak erakusten digulako nola eman behar diren albiste hauek. Feminismoa delako gaur hainbat herri eta hirietan elkarretaratzeak deitu duena, eta baita biharko hainbat elkarretaratze eta manifestazio deitu dituena, bera delako indar hori mugituko duena, eta nolabait gaur ziurreniko Juri bezala eraila sentitzen diren hainbat emakumei babes sentsazioa transmitutuko dien mugimendua bera. Eta Izaki Gardenaren Gardenak taldearen amaieratik hasi kantu honekin egingo ditugu urrengo 2 minutuak. Segituan bagoaz barkatu lehen kontatu dizuegun bezala Ikergazte proiektua ezagutzera, eta Goiuri eraberritu batek murgilduko gaitu berriro argiaren magia poetiko horretan. Bagoraz gustatu zaite, Bagoraz. Bagoaz gora, bagoraz. Ojo. Bagoraz. Agora, bagoraz. Ui. Ui. Nik ezautze tipo bat gau proiektua daukena musikala, eta honekin zerbait ateaguna. A ber, igo gora eta maiaz minutu bat. Arratsaldeko 4:24 minutu oraintxe, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Bigarren
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Urteen joanak, denboraren zamak, uragazia edanak, guztion aldanak, hobetu zorainak, garen eta ez izanak. Eman, hartu, eskua, egin, utzi, lekua, ikus, senti, gure. Zientzia oso gauza serioa da. Zientziaren garapenari esker ezagutu eta azaltzen dugu mundua. Antzina erabiltzen zituzten mitoak eta pentsamendu magikoa alde batera utzita. Horregatik, zientzia oso serioa delako, gaur barre algaraka hasi dute eguna Euskal Herriko ikertzaile gazteek. Izan ere, Sophie Scott neurozientzialariek The Neuroscience of Laughter barrearen neurozientzia hitzaldia eskaini die kursalean elkartu diren Euskal ikertzaileei. Neska mutilume, guztiontzat bizigune. Gaur hasi baita Iker Gazte, ikertzaile Euskaldunen kongresua. Gaur hasi eta ostirala bitartean Donostiako kursal jauregian euskararen topaleku bilakatuko da. Ikertzaile Euskaldunak ikusgarri egin, harremanetan jarri eta euskarazko ikerketa sustatzeko. Eta jardunaldietaz hitz egiteko telefonoaren beste aldean dugu Olatz Arbelaitz Iker Gazteko kongresuko zuzendaria. Arratsaldeon, Olatz. Arratsaldeon. 5. edizioa duzu aurtengoa, 2015ean hasi zineten, lehenengo hartan Durangon, 2017an Iruñan, 2019an Baionan, 2021an Gasteizen eta orain Donostian. Baldakigu ze giro dagoen kursal jauregian? Bueno, giroa bero dago, 200 gora ikerlari ditugu hemen eta areto batean hainbeste jende sartzeak beti beroa sortzen du, ez? Itzaldi ugari antolatu dituzue, gitaraua mardula da, esan bezala eguna abiatu da Neuroscience of Laughterrekin, eta ondoren etorri da Mariluz Esteban, antropologia eta feminismoa, ezagutzaren ekoizpen kolektibo eta kritikoa hitzaldiarekin. Hasteko indartxio, ez da? Bi hitzaldi nahiko potente esan genezake? Bai, bueno, Iker Gazteren helburua beti izaten da, ikertzaile gazte horien produkzioa euskaraz komunikatzea eta baina horrez gain, ez, sona handiko ikertzaileak ekartzen ditugu, ez, ikertzaile gazte horiei ere, beste ikusmira bat eskaintzeko edo, ez, eta bi hitzaldi horiek hortarako abiapuntu egokia izan dielakoan gaude. Entzun diegu zientzialari askori esanez, ingelesa ezartzen ari dela ikerkuntzaren hizkuntza hegemoniko gisa. Zein tokitan uzten du horrek euskara? Arrazoik ez dute falta ikertzaile horiek eta hala da, ez, izan ere gaur egun Mariluz Estebanek esan duen bezala, ez, zientzia ekonomiaren hiztegiakin neurtzen da, ez, produktibitatea, impactua eta antzekoak, eta horiek denak ingelesez egindako argitalpen eta komunikazioetan neurtzen dira, ez, orduan, euskara bezalako hizkuntza txiki batek, zailtasunak ditu edo behintzat, ez da baloratzen, ez, zientzia munduan, euskaraz egiten dezuna, hola zure kurrikulunerako, ez, baina bestalde, hori horrela izanik ere, ikusten da osasuna ona dela, ez, izan ere Iker Gazten aurten, 172 lan jaso ditugu, ez, eta horrek esan nahi du ikertzaile gazte horiek, nazioarte mailako ikerkuntza egiten dutenak, alegin bat egin dutela, beraiek egiten duten lan hori euskaraz komunikatzeko, ez, eta beraz, oso baloratu ez izan arren, esango nukenik osasun egoera ona dela. 2015ean ibilbideari ekin zeniotenetik ikusi alduzue hori aldatu dela, geroz eta gehiago aldira euskal ikertzaileak? Iker Gaztera lana bidaltzera animatzen direnak, geroz eta gehiago da, osea, urteren batean berakadatxo bat eukion, baina esango nuke urtez urte,
geroz eta lan gehiago jasotzen ditugula, eta horrek ere bere buruhaustak ekartzen dizkigu, zelan nio guztiak berrikusi behar dira, eta hortarako adituak bilatu behar ditugu, berrikusteko bai zientzia ikuspuntutik egokiak diren, edo ikerlan egokiak ote diren, eta beste aldetik ere hizkuntza maila kontutan hartzen da, noski. Itzaldi asko esan bezala, egitarau mardula aritu garagu webgunean kuskusiatzen, eta ikusi ditugu adibidez mikroplastikoen analisia sedimentuetan, obesitatearen estigma osasun profesionalengan, ideiagintza suizidaren identifikazioa sare sozialetan, edo egunon, señoras y señores parlamentarios, hizkuntzen alternantzia Eusko Legebiltzarrean. Disiplina ugari. Hori bada ez da ikergazteren ezaguarrietako bat, disiplina artekotasuna. Bai, ikergazteren ezaguarria da, eta gainera esango nuke ikertzaile gazterenentzat aukera bat, izan ere ikertzen aritzen garenok normalean, gure lanak bidaltzen ditugu oso espezializatuak izaten dian kongresuetara, orduan bakarrik ezagutzen dugu gure jakintza alorrean aritzen den jendea, eta gainera gaude ohituta gure lanak komunikatzera gai horietan lan egiten duen jendeari, alegia hiztegia eta menperatzen duenari. Orduan, ikergazte disiplinarteko kongresua izateak, aukera bat ekartzen du alde batetikan beste alor batzutan aritzen dian ikertzaileak ezagutzeko eta haien lanen berri izateko, eta beste aldetik ere alegin bat eskatzen du komunikazio aldetik, komunikazioa ezin da izan zure alorrean aditua dan pertsona bati bakarrik zuzendua, baizik eta izan behar da zuzendua publiko, zientzietan aritua den publiko bati, baino ez zure jakintza alor zehatzean, orduan publiko zabalago bati. Ikertu dugu hemen esan bezala aritu gara kuskusiatzen egitaraua eta hitzaldi batek atentzioa eman digu, izan ere ikusi dugu ez, ikertzailearen bidea ez dela erraza, autoexigentziak, presioa, baldintza ekonomiko eztabaidagarriak, eta horrek antsietatea, estres maila altuak eta depresioa ere egiten dituela, eta bihar baduzue hitzaldi bat ikertzaileen osasun mentala izenekoa. Bai, egia esan ikertzaileen bidea ez da erraza, eta horrek gure osasunean eragina dauka, eta batez ere esango nukenik osasun mentalean, orduan iruditzen oso proposamen egokia, horrelako foro batean lantzeko, baina aurkeztuko dutenek gaia aztertu eta irtenbideak proposatzen dituzte, orduan uste dugu hemen batuko diren ikertzaile gazte horien gaur egun gogoera eta etorkizunerako, oso baliagarri izan daiteken hitzaldia dela hori ere. Ikusi dugu askok diotela pixkat gai hori tabua dela, ez direla usartzen horretaz hitz egitera, eta zuek emango diezue horretarako aukera, beraz, seguru naiz oso eskertuak egongo direla. Espero dugu, ostiralean jakingo dugu, edo ostegun etxaldean, iritu zaio, baina ni pentsatzen dut bai ez, osea, realitatzeari eutxi behar zaiola, eta garrantzitsua dela, nahi baldin badugu etorkutzen hobea izatea, benetan ditugun arazoa izena jartzea, eta aztertzea nondik etorri litezken, eta zein izan daitezken ditzen Aipatu dugu saretzearen garrantzia, entzun dugu askotan ikerketa prozesua bakartia izaten dela, eta kongresu honek ematen diela ikerlariei sareak osatzeko aukera, eta hori badela zuen helburuetako bat. Gero egiten alduzue jarraipena, saretze horiek zein fruitu ematen dituzten ikusteko? Egia esan,
oso jarraipen sakona ez du egin orain arte, bai aurten ostiralean bertan aurkeztuko da neurri batean aurreko ikergaztek eman dutenaren gaineko ikerketa lan bat, ez? Eta horrek emango digu pista gehiago. Eta bestalde, aurten saretze horrek eman ditzaken fruituen neurgailu bat ere izango dugu. Lehenengo aldiz ikergazten proiektu deialdi bat zabalduko dugu. Disiplina arteko proiektu deialdia izango dela, alegia eskatuko dugu proiektua eskatzen duten ikertzaileak jakintza arlo desberdinetakoak eta zentru desberdinetakoak izatea, ez? Eta horrek, ez? Hori proiektu deialdi hortara aurkezten diren eskaera kopuruak, nola baita emango digu saretze horren neurri bat. Hori baino, saretzea baino asko gehiago eskatzen du proiektu deialdira aurkeztea, klaro, gauza da saretzea ideia berri bat sortzea, jakintza arlo asko barne hartzen dituna, gero paperean hori plasmatzea, lanketa bat eskatzen du, orduan hor eskaera multzoa jasotzen balde badago, esango denuke saretze horiek oso errotuta daudela ja. Eta hitzaldi ez gain, ahozko aurkezpenez gain, poster saio ez gain, badaude saio osagarri batzuk, bertsolaritza Donostian barrena, ikerketa ikuspegi feministatik tailerra, edo atzoko kortxarioak eta gaurko piratak Donostiako kaian barrena ibilbide gidatua. Honek ere seriotasun puntu bat kendu eta ederki pasatzeko aukera emango dizu, ezta? Bai, ikergazte azken finean, zientzia egiteko modua da, baina zientzia modu lagun artean edo modu erlajatuan alden neurrian, eta gaina ikergazte guztietan aukera eman diogu ikergaztei ere tokian tokiko errealitatea ezagutzeko, eta aipatu dituzun saio osagarri horiek izaten dira hortarako bidea, azken finean, piratak Donostiako Donostian gertatzen den mugimendu bada, eta horren berri izan nahi dunak aukera aukiko du, edo Gladisen dokumentala ikusteko aukera egongo da, Santelmon, edo bertsolaritza, edo euskararen bidea Donostian, bako gauzak bertako errealitatea ere ezagutu ahal izango dute. Aipatu gabiltz egitaragoa mardula dela, denetarik dagoela, eta agian galdera hau ez da oso etikoa zuzendari bati galdetzeko, baina hola Txarroelaitz dago bereziki interesa pizten dizun hitzordurik jardunaldi hauetan? Egia esan, lehenengo hitzaldia, barrearen neurozientzia, eretzat oso erakargarria zen, barriz ere ez ezagutzatik, ez ezaguna den guztia, berria den guztia erakargarria da, eta kuriositatea handia nuen Sofi Eskotek kontatuko ziunan gainean, ez neukan arrastoik bere hitzaldean nondik joango zen, eta horren gainean kuriositatea handia neukan. Lehen aipatu duzun saioak, ikertzaileen egoera mentalak ere berezikik eskatzen hau, eta irtenbidea proposatuko dituztela esaten dutenez, horrek ere interes berezia pizten dik. Eta gero benetan aurreko urtetarako esperientziatik esan behar dut, ikertzaile gazten aurkezpenak ikustea zoragarria izaten dela, benetan ondo ikertzaile honak izateaz gain, oroar oso ondo komunikatzen dute euskeraz. Orduan, saiotara joango naiz, pixkat sorpresa horiek jasotzea. Ez dizugu denbora gehiago lapurtuko eta utziko zaitugu kongresuaz disfrutatzen, eskerrik asko tartetxe bat hartzagatik gurekin hitz egiteko eta hartuko dugu bigarren kafe bat beste batean. Eskerrik asko zuei ikergazten berri emateatik. Hurrengora arte. Aio.
Arropa ilunaz betea dut eta aurpegia xuria. Zorora jautzi dira beleak eta nizarura. Begira, azkenon duan balitzatia. Nori ireki pentsatzen ari naiz. Arrastaka, arrakasta irinak sobran ta falta duzuan mamia. Ferreturiko antzarek liberatu egin dituzte zure zaldia. Leuze ez dute baino zegoexo hartu dute libertadia. Leuze ez dut baino ez dira zu berriz giltak iritsiko atia. Badakin iaz ditzake honetan sartuko bazterramasteko ez balitz. Bazterramasteko ez balitz. Bazterramasteko ez balitz. Badakin iaz ditzake honetan sartuko bazterramasteko ez balitz. Bazterramasteko ez balitz. Bazterramasteko ez balitz. Badakin iaz ditzake honetan sartuko bazterramasteko ez balitz. Bazterramasteko ez balitz. Bazterramasteko ez balitz. Azamundua iragarri den emaida zuen sarkada. Agintarien dolua hemen erresegitzen duzulako. Azkenon dualitzatia noti ireki pentsatzen ari naiz. Jainko maitia. Bagoaz, pixkana aurrera, gaurko bigarren kafea bosatzen, argitu zaiueguna, eguzkiak ere eman digu bestelako aldartea gaurkoan, baina atzo argiari buruz aritu zinaten Goiuri, eta, bueno, uste dute atzo bukatuzkenuena gaur egiteko momentu iritsi zaigula. Gu gazteak gara, eta ez gara zientzialariak, eta ez gara ikergazten parte hartuko duten Euskaldunen mailan jarriko, baina gure ikerketatxo txikiak egiten ditu eta argia izpide hartuta, hemerotek aztertzen aritu gara. Eguzkia Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Kantari lehioan argia jalietu dela erran nahi du. Barneko hutsa ezin da bete, zerbait falta bat ez da Aipatu genuen atzo, itsasora begira bizi den herri bat garela, hori entzun dugula beti, hori esaten digutela, baina hasten balin bagara aztertzen gure abeslari kutxunek, gure idazle gustokoenek edo margolariek erabilitako kontzeptuen zerrenda, ikusiko dugu bat behin eta berriz errepikatzen dela, eta hori argia da. Xori bat kantari, leioa, xori bat kantari.
Aipatu genuen, 18. mendeko euskal abesti herrikoi ezagunenetariko batek argia aipatzen duela bere lehen esaldian, Aika Mutil abestiaz ari naiz eta aipatu genuen Mikel Lauak egin zuela bere bertsioa, Sutagarrek bestea, Lain taldeak bestea, Oskorrik, Demo de Kuartetek edo Kepa Junkerak Luis Eduardo Aute eta Carlos Txauenekin batera. Aipatu genuen Oipeio Peio abesti herrikoia amaitzen dela argiari erreferentzia eginez eta aipatu genituen hainbat olerki argia izpide zutenak. Baina musika eta literatura ez dira izan argiari erreferentzia egiten dioten arte sorkuntza mota bakarrak. Argiak eman dizkigu azken urteetako bertso saiorik gogoangarrienetakoak. 2017ko azaroaren batean, Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusiaren baitan, Irunen elkartu ziren Unai Agirre, Maialen Arzaius, Aimar Karrika, Maialen Lujanbio, Alaia Martin eta Aitor Sarriegi. Bakarkako kartzela lanerako hauxe izan zen gaia. Dena ondo zijoan, argia piztu den arte. Ez da inor harrituko esaten badut, Maialen Lujanbio ofizio horretan botatako lanarekin txapela jantzita iritsi zela abenduan bekera. Argi txiki xumeena piztu eta hauxe gertatu zen. Trago bat eta beste trago bat, gure kaletan barrena, tapiztea da alkoholak eta sexu grinak dakarrena. Zure etxera, nere etxera, betiko gauzak aurrena. Zure logelan sartu gerata, ara hemen ondorena. Argia zegon itzalitata, bertan biluztu naiz dena, tapapatean piztu eginda, argi txiki xumena. Nere gerrira begira zaude, ez naiz uste zenuena. Nere gerrira begira zaude, ez naiz uste zenuena. Argiaren kontzeptuarekin maixuki jolastuz, ez binarismoa, transexualitatea eta sexualitateari abestu zion Lujanbiok. Argiak itzali eta gozatu hurrengo bertsoekin. Estali arte izan dugunak, nahiko irri, nahiko broma, ahorikao pasa dugunak, gintonik barruko horma. Bular parea zut neukan eta zuke mandidazu forma. Galtza estuak nebilzkin arren, ez takoi eta ez gona. Auta ura naiz, hartzen ari naiz, zenbait botika hormona. Gizona eta Andrea nauzu, ez Andrea, ez gizona. Nere inonez egon nahiaote da zure ezin egona. Nere inonez egon nahiaote da zure ezin egona.
eta borobiltzeko. Gizarte honen estereotipo ta gizarte honen usten trampan zuari zera erortzen eta hori ez dizutuzten. Zuk badakizu nola zizelka eta marraztu gaituzten. Ze importadu gaur ari banaiz, zure aurrean biluzten. Eta neroni ni neu naizena, hori bakarrik gorpuzten. Nere gerripe zintzilikako desirari da puzten. Itzalizazu argia eta utzia zalari ikusten. Itzalizazu argia eta utzia zalari ikusten.
da zure irria. Argia, Gelditu makinak. Korrontearen aurka joateak energia asko eskatzen du. Pentsa, marea bizixiagoetan geldirik mantentzea bera zaixamarra suertatzen bada. Gizakiaren ezaugarria da ordea, ingurua bere probetxurako baliatzea, eta nola ez, korronteak indarra badu, egongo da moduren bat energia hori transformatzeko. Gelditu makinak barku egin eta itsasora goaz. Alain Ulazia EHUko irakasle eta eolo ikerketa taldeko kidearekin itsas energiak aztertuko ditugu eta kontatuko digu ikerketak zertan diren, teknologiaren nondik norakoak eta baita euskal kostaldeko zenbait adibideren berri eman ere. Bestalde badaude itsaso artifizialak, Aizarna Zabalgo olatu ez gain, esan nahi baita. Karretera izan daiteke bat, maiztasun jakinik gabe igarotzen dira batzuetan. Gramofonoa. Estitzu Pinatxorekin. Karo, Emerald 2007an egintzen ezagun Back It Up izeneko bere lehen single honekin. Eta urte batzuen ondotik 2010ko urtarrilan kantu hau barne hartzen zuen bere lehen diskoa kaleratu zuen. Arrakasta handia izan zuen eta berehala letu zen Herbeeretako disko salduenen zerrendetara. Hainbat lan kaleratu ditu ondotik, bino egia da, aspaldian ez dugula bere bertze albumen baten berririk izan. Ea ba, laizter sorpresa pozgarriren bat hartzen dugun. 42 urte gaur Karo Emeraldek. Jada entzungai duzue gramofonoaren azken saioa. Gure webgunean eta podcast plataformetan. Ez dakizu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta, naiz irratian igandero 3:00. Literaturaz bai, baina ez da inbeste. Hei, popon, hementxe Josh eta Jon. Garbitu belarria eta gozatu pila-pila. Irratitik munduran, Xatoken Moura. 15 igande iluntzeko 9:00. Xatoken Moura, naiz irratian. Naiz irratia entzuten ari zara. Bilbo aldea, 92.2. Gasteiz eta Arabako lautada, 91.5. Donosti aldea, 93.8. Gernika, 96.7. Leitza, 95.1. Bortziriak, 103.1. Urola, 91.8. Goierri, 102.2. Legazi, 94.6. Naiz irratia. Bilintz,
Zineaz jakin nahi ez duzun guzia. Atención, please, Beñat Iturrioz hasi delako ja gauza radiofonikoak egiten. Ordu momentu honetan, oinetakoak ondo ditu, galtzerdiak ere bai, hankautsi dago eta komuneko... Egia da, nik gomendatzen zaituzte eta jartzea hankutsi, ze programa hankutsik imar da. Areto honetan moketa egon dezakitzatik ekarri zuen izti moketa, doblea moketaren gainean jartzeko. Ez nekilako, baina orain da, doble moketa. Hankautsi jarriko gara. Moketa batek beste moketa anulatzen du, ez? Bueno, garbi geratu da ze pelikula zari garen? Gaur, Bilintxen, Die Hard. Entzun Naiz Irratiko webgunean edo podcast plataformetan. Arratxaldeko 5 pasatxo eta bagoaz estudio zentraletara azken ordukoaren bila. Xavier Creuet, arratsaldeon. Arratsaldeon Inigo, arratsaldeon entzule. Juan Mari Irigoyen idazlea hil eginda errealismo magikoaren euskal ordezkari nagusietako bat izan zen altzatarra, narratiban zein olerkigintzan aritu zena esklerosiak hizkera eta mugikortasuna mugatu zionarren idazten jarraitu zuen Irigoyenek. Askotan, defendatu zuen heriotza duinerako eskubidea modu ireki eta publikoan. Arratsaldeko 6etatik aurrera xehetasun gehiago. Bestalde, hilketa matxista da, Orion atzo arratsaldean izan zen hilketa bikoitza. Gizonezkoak bikotekide ohiari laburtutako eskopeta batekin tiro egin zion kalean errepide ondoko eserleku batean eta ondoren bere buruaz beste egin zuen. Hori baieztatu du Lakuako gobernuak eta urtea hasi denetik lehen hilketa matxista izan dela gehitu. Orioko udalak ezoiko bilkura deitu du. Barrualdera egingo dugu salto oraingoan, izan ere Zizurgilgo eta Amasa Bilabonako udalek elkarretaratzea egin dute asteburuan izandako eraso homofoboa salatzeko. Udalek adierazi dutenez, ez dute eraso homofoborik onartuko eta herri plural baten alde egin dute, edozein lasai eta seguru bizi ahal izateko. Beatriz Unzue Bilabonako alkatea. LGTBI fobiaren aurkako nazioarteko eguna dugu. Zizurgil eta Bilabonako udalok aniztasunaren aldeko aldarria egin nahi dugu, ozen eta garbi. Herri anitza nahi dugu, non edozein lasai eta seguru bizi ahal izango den. Non bakoitzaren aukerak eta izaerak herria aberasten duten. Egun hau baliatu nahi dugu inongo eraso homofobirik ez dugula onartzen esateko ere. Izan ere, gogora ekarriko dugu gaur LGTBI plus fobiaren kontrako eguna dela eta datu ezberdinak zabaldu dituztela erakundeek. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari dagokionez berdindu institutuak iaz 96ko erroto kasu erregistratu zituen. Lakuako gobernuaren txostenak jasotzen du 2021ekin lotuta 131 hasi zirela. Aldiz, Nafarroako gobernuko berdintasun institutuak gida bat kaleratu du LGTBI kolektiboaren kontrako gorroto delituak identifikatzen laguntzeko. Gainera, biktima edo testigu izan direnei sostengua emateko programa du martxan. Se suma a la reivindicación de esta efeméride y condena de manera rotunda cualquier forma de discriminación y violencia por motivos de orientación sexual, identidad o expresión de género. Y asimismo manifestamos nuestra solidaridad y apoyo a todas las personas LGTBI+ que hayan sufrido o sufran discriminación o violencia. Euskal Errepidetan oraingoz arazorik ez. Beraz, badakizue arratsaldeko 6etan izango gara bueltan informazioaren ariaren 3. edizioarekin. Gero arte. Eskerrik asko Xavier Creuet, horixe azken ordukoa eta esan da bezala arratsaldeko 6etan informazio gehiago hementxe Naiz Irratian. No sé a qué mierda espero para escribirte una canción. Una sin partículas tóxicas que obstruyan tu respiración. Hace tiempo que ya no entiendo nada, pero sí que sé que por karma te toca a alguien mejor.
Aquí donde me ves, tengo la fuerza de todos los vientos. Aquí. Asteazkenak musikalak izan ohi dira bigarren kafean, Gartxotun Sainen presentziak horixe dakarrelako, gurekin elkarrizketa akustikoetara datozen musikariek ere grin hori pizten digutelako, eta gaur dagoeneko hementxe Aztoratu Xamaribili gara, soinu probak egin, gure pianoaren ez dakit 5. o 6. rea zen, pixka desafinatuta zegoen Gartxot, eta horrek urduri xamar jarri no, baina uste dut konpondu dugula. Bai, sartu nahi zenean notatu dut horre menor bat falta zitze, ez. Baina, hitz egite utxarekin. Bai, harmonikoaren espansio etzen zuzena, ez? Egoa jendea, Ze belarri daukan jendeak, afinore bat honea sartu, eta hola, oiuin pianoari, eta harmonikoak ez daude ondo. Ze kualidade, batzuk sudur raundila dakau, eta bestiak izugarrizko belarri hono. Baina, zengo jau. Sudur raundilakin lortze aldek ondu zaitzea. Bai. Gaur min sarien inguruan hitz egin behar dizugu, baina iaia atzo musika bulegoa sariek utzitako ajea ere hortxe gainean dugu. Parekidetasuna nagusi, 7. edizio izan dute, eta 10 proiektu ezberdin eman diete 2.000 euroko diru saria. Fernando Mikelarena eskultura bana ere, jaso dute, Kepa Junkera izan da Euskal Herriko musika bulego elkartearen, zuzendaritza batzordeak hautatu duen ohorezko irabazlea. Musika bulegoa sarien ekitaldi horretan izan zen Iker Gurrutxaga lankidea, etxeontako musika zuzendaria ere, baina gaur hemendik urrun Palman dagoeneko goizetik bertaratuta, arnasik hartzeko astirik gabe. Iker Gurrutxaga Zubimendi, arratsaldeon eta ongitorri bigarren kafera. Arratsaldeon, zer zaudete. Ondo xamar oraindik ezin ukatu, Euskal Herri osoa kaso bezala zure herrian atzo gertaturikoaren ajea ezin asimilatuta, baina tira, sarreran nahikoa unkitu gara eta buelta eman diogun horretan ezkara gehiago murgilduko, baino jakin badakit, zuk ere oriotar bezala eta gertutik bizita, barrenak astinduta badituzula, hori alde batera utzita, musikak salbatuko te gaituen gaur eta bide horri heldu beharko diogu. Bai, 7 elkarretaratzea herriko plazan, ezin dut bertan egon gorputzez, baina bai bertan egon naizela, oso gertutik harrapatu gaitu askori, batzu gertu beste batzu, baina, zaintza hori da geratzen zeguna oraintxe, bateko eta besteko lagun, biktimaren gertuko, eta barrekin harremanetan jarri, eta ondo daudela. Ondo daudela, galeketa onden daudela ziurtatzen. Hori da, daukaguna. Izan zen oso arraro atzokoa, goizan ere esan dut. Lehenengo lerroan egotetik, gertakizunaren lehenengo lerroan egotetik, musika bulego sarietara joan nintzalako zuzenean. Oxigeno baloi bat, baina gero herrire itzuli, berriz ondoa. Hegazkin ere igo, berriz gora. Bidea jendearekin topatu, batzuk galdetu idatea, ikusi zuten bezua jarri nena eta beste. Ea zer mauz dintzen, eskertzen dira dainera hori, gertutasun hori ere eskertzeko da. Eta orain, hemendik eta ordu eta eskasiera Palmako auditoriumera, egokitzen zait joatea. Aizu, auditorium horretan izango dira, musika zuzeneko emanaldiak, izango dira sariak lehian eta segituan aztertuko ditugu hainbat euskal talde bertan izango baitira, batzuk presentzialki eta besteak urrunean, baina sari hoien berri izateko zain eta irrikitan, baina baduzu aurretikola sarau moduko horietako bat, eta Iker Gurrutxaga musika zale bada, sarau zalea ere bai. Noski baietz. Esango nuke. Ez gainera, ikusten dut, saraora prestatuta iritsiko direla asko. Ez dituzte Iker Gurrutxaga izango denik bakarra. Horretarako prestut joango dena. Nik pena dukat after party ezingo dudala disfrutatu. Ze bihar bezeko 7 dut itzulerako egaldia, eta after party ez da, nik pentsatzen nuen, after partya, auditoriumetik gertu pila bat lokal daude modako hauetakoak Mallorcan. Esan edut, gaztetan etorri ginen 18 urterekin, hemen irten ginen. Eta esaten nuen, horietako bateri izango da? Ez. Beste puntan da,
eta ezingo dute. Baina, pasaz egazkinera, Iker ez dago gaizki, ez da plantxarra. Ez kaude kontu horietarako, Gurrutxaga ez dago kontu horietarako. Ez, 2 metro luzeko koltsoi bat dut 4 ordutarako behintzat, eta 2 metro luze ez da, luze, ez bada. Zabalean 90 izango ditu asko jota. Gauzat esango ditut Iker, ni bezalaxe, handi xamarrek zaretenok, 90 zentimetrotan, sorbalda justu xamar, Albozka egiten dugunok ez gara beste kexatzen. Hankak luzatzeko aukera. Horrekin konformen ez, eta hankakoetik kanporez izatearekin konformen ez. Ez, baina, bueno, esperientzia berri bat, ez esan gaizot, esperientzia berri bat, ez dakit kontatu nizuen, edo kontatu nizuen inigo, baina epaimaikide, omen naiz, ofizialki horrela esan behar omen da. Nola ba? Honen berririk nik genuen, Bueno, ez tegiz bat izango ginen, esan, hemen ez dut nahi hemen, ez tegiz berezitasun eta ez. Bueno, a ver. Gutxiokin baten bate paparra puztute ebiliko litzake, baina ezkia hemen, Bagia esan behizut, ez dut. Xumetan eta erotuko, Gurutxaga? Ez da xume izatea, pentsatzen dut, medio askori luzatuko dira, ez dakit, Ez dakit ez osotik hitz egiten ari naiz, ze, karo, a ver, email bat jasotzen dut. Premios min, jurado, eta nik, bueno, esango zituzten zeintzuk diren, eta ireki egiten dut emaila, eta esaten didate hor mezuan. Hautatu izan zara, epaimaiki izan nahi baduzu ere, eta ni. Hau konfunditu, egin da baten bat, sari dut. Hau etzegokidan niri, ze gero, galdezka ibili naizola inguruan eta, sarau hauetan eta ibiltzen den jendeari, eta inork ez erretzekien. Orduan, oso harrigarria da, ez dakit, nork proposatu nauen ni epaimaikide bezala. Gauza esango izut, Goiuri, zuk badakizu Iker Gurutxa eta biok musikaren inguruan eztabaidak gogor egiten ditugula. Orain, epaimaia den honekin ez dakit, zea ziegitasun estrakoa do sentituko te duen? Ez dakit arriskutxo iruditzen zain nire. Bueno, kontatuko dizu mikrotik kanpo ere 11 anekdota, baina anekdota horien artean lehena Iker, gaur Palmako aireportuan, topatu duzu entzuten ari garen Olaia Intziarte bera, eta ondo baderituzu gaur goizeko saioan arekin izandako hitzelkartruke entzungo dugu. Noski. Olaia. Entzuleak ezin du ikusi, baina irudi bitxia da. Itzegiten bat mazu entzungo zaituzte naiz irratian orentxe bertan. Egunon, ez dakit. Egunon, Olaia, zer moduz bidaia? Zer moduz bidaia galdetzen dut. Torri naiz lo eta jo naiz Nintendo DS batekin Mario Karten jostetan. Torturi, Olaia? Pixka bat bai, baina egirren ez soberaz ez dut uste deus irabaziko dugunik. Baina irabaztekotan ekarri dut outfit sorpresa bat eta nahi nuke bakarrik hori ateratzeagatik irabazik. Eta irabazten ez badu outfita ikusteko bestelako aukerarik egongo da edo bota du eta galduko dugu aukera? Aukera egongo da, noski argazkiak egongo direlako. Bai, egongo dire seguro eta bertaz nik igoko dut zerbait. Lasai geldituko gara orduan. Hori da. Goizean goizetik lanean Iker Gurutxaga, Garazik Estaino lankidearen zundugu hor, galdera egin beharreko hori egiten. Orain, Euskal ekosistema musikal guztia bagaude, Olaia Intziarteren outfit hori ikusteko gogoz, Iker Gurutxaga, baina outfitaz arago ere, hainbat sari badaude jokoan, eta hainbat Euskal proiektu, gaur min sari horietan, sail ezberdinetan aukerak izango dituztenak. Bai, ez dira gutxi. Batzuk esango dugu kategoria potoloagoetan nola baita ere esatearen. Sartzen direlako estatuko izen handiekin batera. Aipatzearen nola askar, egongo dira Zahara eta Rigoberta Bandini besteak beste hoien artean. Baina gure ordezkaritzan, esaterako kategoria nagusietan, labien keride egotea urteko diskonenaren sarirako izendatuta, eta urteko pop diskonenerako ere bai, izan horrekin batera, adibidez, edota txika sobresalto izate artista berri honenaren sarirako izendatuen artean, urteko rock diskonenerakoan Belako, edota Elena Setien urteko grabaketa elektroniko honenaren kategorian, nik uste dut, aipagarria direla. Gero,
Ez da lehen lerrokoa, baina, bueno, diseinu grafikoari ere badago, olako atal berezitu bat eskainia, eta hor, Laida Zaprek egindako diseinua grafikoatik, Ines Osinaga dago izendatuta, itxaso da bide bakarra diskoaren gatik, eta gero dago euskarazko diskonenaren saria, eta hor, Merina Gris, Nina Koyota eta Txiko Tornado, Olai Entziarte, Bulk, eta Zea Maiz daude izendatuen artean. Hauexek gaur saria lortzeko bidean izango direnak, Iker, bertatik jarraituko duzu eta hurrengo egunetan ere, edo biharko saioan ere jarraipen berezia egingo diezu. Ze espero da ekitaldiaz, jakin duzu gehiago, epaimaiak ere bestelako ardurarik izango duzu bertan, konta iguzu. Ni daki dara, ez erraz, da, Juan. Gainera, ni izango naiz agente bikoitza. Esan nahi dut, uste dut bi zerrendatan egongo naizela. Kazetarien zerrendan, hau da, akreditazioa kazetari bezala, eta gonbidapena epaimaikide bezala. Hortaz, ez dakiz kristo izango den, nik egin behar dudana hor, ereukera izango da. Ez, ekitaldi musikatu izaten da normalean, artista batzuk izaten dira holtzan, ez dakit, itxura du Lala Love You eta Xego tartean izango ote diren, holtzara igoko direnen artean, baina egiari zor, eta hau benetan diot, ez dakit, ezer, ez dago prentxauaren bargatu eta olako historiarik ez dago ezer. Horrek zer esan nahi du? Horregatik ezin dudala joan after partira, ze segidan, etorri eta testua naiz.eusera igoko dut, hau da, bukatu eta espero dut gauerdirako albistea guztien eskura jartzen. Nik ez du sinisten, inigo. Hemen borkak dio Iker ze ondo bizidan, Iker ze morro. Nik lagunduko dizut, egongo da zerbait jateko, galdetzen du. Bueno, hori bai, hori espero dut baietz, hori bai. Atzo musika bulego sarietan izan zen, ondorengoa, Katerina, ea Mallorcak Euskal Herria gainditzen duen. Zain izan. Baina hemen estereotipo gastronomikoetan eroriko eta Mallorcako jakin inguruko txorradak esaten hasiko, baina Iker... Ez dut bloko ezagutzen. Baina akaso bihar beste tartetxo bat eta beste kafetxo bat hartu behar dugu, pixkat, after partia ez, baina after sari hoiek, sarien osteko aje hoiek, sariek eman zutena eta bertan bizitakoak kontari ezaguzun, ze uste dut, bihar gehiago izango duzula kontatzeko ia, gaur baino, gertatzeke dagoelako Mallorcan guztia. Onartu, alfombra gorrieko gauza jarkina dituzue. Noski. Eta argazkitxoren bat nahi Iker Gurrutxagaren outfita ikustiko guri. Olaiarena zaigu, baina bereziki Iker Gurrutxagaren outfita interesatzen zaigu. Egiari zor, zertxo bait zaindua izango da. Epa! Ez dut gehiago esango, Ez da hemen ez tekize kristo, ez espero ez tekizen, espero dut ez dela inon agerriko, baina bai, zerbait prestatu. Iker Gurrutxaga, plazer bat, eta esan da bezala, bihar hartuko dugu tartetxo berri bat zurekin, gaurkoak emandakoa lasai eta sakona aztertzeko, ea Euskal Herria badatu zen sariren batzuk, badauzkagun ere gauzatxo txikia kontatzeko, baina agurtu egin bartzaitugu Nil taldeko Sara Alonso eta Beñat Arrieta mentxe zaiditu eta dagoeneko soinu probak eginda, elkarrezketa akustikorako, guk irakurriko zaitugu gauerdian eta zuk entzungo gaituzu orain ez bada, gerorare gauerdian. Merezi du eta entzun dugunak orain arte. Bai, zior bai, Nil taldea, hor sartzen da. Espektro interesgarrian, esango dugu. Gurrutxaga, besarkada bat eta bihar arte. Beste bat bueltan, bihar arte, aio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Guztitan errupun guztia irensten gautagun buruari bueltaka zertzaren eta zer duzun, baina paraleloak diren realitatea zaiatzen zinen dena ondo mantentzen. Bada garaia, aztu baino lehen, oreka bilatzen asmatzeko. Bizi bagina bezala,
bizi nahi dugu. Baina bidean zenbat galdera, utxune eta erantzunen goze egindako kantu. Dance egiten dugu, bai, baina batzutan denok gabiltza pikin bat lost. Merezi duen hori azkarregi delako over. Eta ostean tristuraren eztanda. Ikusten duzun guztia, ez da ez beltza xuria. Bizitzari, bideari, doinuak jartzen dabil Nil taldea. Eta kaso hori da atzean utzi nahi duten aztarnarik handiena. Parekoari kantuan aritu eta besteok bizi bagina bezala sentiaraztea. Gurean ditugu gaur, Atxabalta representin, esan behar da gainera, Sara Alonso eta Beñat Arrieta, beraien ibilbideaz eta hausnartzeko. Beraz, ongi etorri bioi eta mila esker gure gonbita onartzeatik. Zer zaudete? Eskerrik asko, jo. Olako sarrera politxa. Ezer geixo da. Ja, zagatxot pozik etxera. Ez que patentatu inbardet, Oso politxa izan da. Gustatzen zait, musika entzuten duan bitartean, entzuleek badakite zen astero egiten duan zerbait da, eta Goiuri eta Inigo akaso nazkatu dira ja, baino... Guretzako sorpresa izan da. Bai, abestien hitzak hartu eta alako sarrera bat egitea, baina, bueno, hasiko naiz, duela egun gutxi kaleratu duzue, bizi bagina bezala saioak, epe laburra, ez dakinan entzat, aurreko urteko diskaren zuzen unplugged, edo estatuatik unplugged esaten den alako zea bat, ez? Nola jaio zen asmori hau da, lehengo urtean kaleratutako disko hori, hitz egingo du horri buruz, baina pixkat azkena hau izan denez, unplugged hori zeni okurritu zitzaion, nola izan zen, eta zergatiare jakin nahiko nuke. Bueno, hasi zen lokalien, zaratanik behin baino gehiagotan izen ditugu kontzertu akustikoak, kontzertu txikinak gaur hemen antzeko zeo, ez dakit esan zitzeken edo... Esan daite, gure esan eta esan ibili gara. Spoilerra indeu baina, lasai honai, bai. Eta, hoxe, normalien izaten gara bisok, ni gitarriakin, gitarra akustiko batekin, eta Sara piano eta kantuen. Eta esango, olako ezer ez dau kaleratuta inun, itzen bau olako zerbait, ez dakit, edukia ube egoteko, ez? Sarietan ez dau. Eta gero bebain ikuste, guk behi gertzen duelako kriston diferentzia gauza bada guretzako diskua, eta diskuan zer dauen, eta guk beti esaten dugu garela zuzeneko talde bat. Eta orduen bai gure gauen pixkat, eruen gentian gana zuzeneko energia hori, edo behintzat garen hori. Orduen hori da pixkat arrazoia. Hasieran sortu zen idea, bisok zeozer ritxeko, akustikoa, eta pianuaz, eta zeozer super xumia, lan gutxi emangozkuna, lan nomekatzalde bat hartu. Emaitza alaxeko izan da bai, bio bakarrik eta xume, ez da? Abukatu gauen baten taldeko xeirok, Joseba, Saspi, Kristo. Bai. Momentu bat esan hauen, baina ez dari konturatzen eskuetatik joen ja. Bai. Bueno, hori izaten, ez gauza simpleen komplejotasuna edo, bai, denoi pasan zaigu. Interesgarritu zai bainat, eta igual, gero hau egin barruen galdera bada, baina hor aipatu duzu zuzeneko talde sentitzen zaretela, eta hor ere bilakaera izan duzu ez, taldekide batzuk batu, baina hor, aipatu duzu esentzia badela alako ez dakite intimidade edo bilustasun hori, eta galdetu nahi nizuen, diferentzia nagusienak zeintzuk dira edo, zeintzuk atzematen dituzue bikotetasun simple honetan, eta gero Nilen proiektua abesten duten beste musikariek ematen dioten soinu, ez dakit, kapa estra horien artean. Ez dakit, neuk esango kapa estra dienik, zuzenien taldia. Bai, igual gaizki esan dut, galdera, esan nahi nuen... Eura pestaitzen sentiru, kapa bezala. Ez, ez, baino askoz majoa doia, esan nahi nuen. Eta guapu, ez, guk zuzenekotan guk bisok izaitzugunetan beti komentatzen dugu, hau ez da Nil, Nil gara danok, baina, gaur hau da daukotzuena. N-a igual, zeatez, N eta H. N-H igual, bai. Eta adibidez, fetxa biratu den Spotifyen, lehen urteko ekainean ateratzen duten disko izan deke? Ekaina, junio ekaina da, bai, hori jartzen zunta. Bueno, orduan, ia urtebeteko ibilbide dauki du, egon naiz ere zuen sare sozialak Sherlock Holmes gixan arakatzen, eta ikusi dut ere lehen urtean eman zen ituztela kontzertu nahiko. Beti galdetzen dut ere bai, balantzea nolakoa izan da disko honen aurretik epe labur bat kaleratua zen duten, baina esan daiteke hau izan dela disko luzeskagoetan estreinekua, naiz eta bidea luzea den,
ze balantze egiten duzu azken urteetan, bai diskoak nola ze harrera izan duen, eta batez ere zuek kontzertuetan ze sentsazio edo bildu dituzue. Nik uste hazin garela, orokorrean hazin ga. Leleoko diskua bai izen zan proba bat, grabau ginen guke bai, pixkat testeo bezala, eta bigarren hau bai izan da pasu bat aurrera hau emutia zentzudanetan. Burua jando askoz begeixau grabaketetan, kompozizioetan, eta hortik aratago gero zuzenekoetan, bai gure izen dugu, esplotau hori asko, esplotau, edo zuku atara horri asko. Orduen, kanpotik esaten guzkuena hori da, ostras, zenbat hobetu, bai, ez... Bai, zenbat ikasi. Zenbat aldatu zain, eta hobetu, lasai esan, hombre. Claro. Ibiltzen danak hobetu, hori da, eta nibe superkonstientenaz, asako hobetu dagoela, nibe abotzien igertzen dut diferentzia abismala dauela, eta niri piloa posten duz jentiak hori esatia. Porque lehenengoko kontzertuan ikusi gintxunak, eta oin ikusten gaitxunak, kriston diferentzia dau. Eta hor kriston evoluzioa dau. Eta nik uste, holan baldin bagoiez, gaina beti esaten dugu, garela talde bat, goiezena politxo. Guztea jaku gauzak itxia. Zuen velozidadean. Bai, politxo, konstiente itzen gabizenaz, eta disfrutetan. Gauza poliki, ez dakidan ezin izen deulako pauso ondixaurik emun edo poliki fan izen gure deulako edo mix bat, igual apur bat. Bai, gaur egun ere zaila da, zaizu irutzen poliki eta azkar zer den baloratzea, ez askotan hemen ere aipatu izan dugu eta kaso hausnarketa luzegia litzake, baino interesgarria ere bai, bizi dela musika sorkuntza edo musikaren mundu alako abiadura azkarregi dijoan abiadura horretan, eta askotan hemen talde askok eta pertsona askok aipatu dute, euren dinamika, akaso inertzia horretan txertatzeak, batzutan sortzen dituen, arazo, frustrazio, inseguridade, baino hausnarketa txiki bezala bejonde izuela, gauzak zuen neurrian eta zuen velozidadean egitegatik. Hor irakurri dut, ez dakit Wikipedian zen edo, baino batzutan horrela informazio pixkat arakatzen nabiela, hor jartzen zuen nunbaite, zuek pop funk talde bazaretela. Eta pentsatu dut, goian begon, amona, tamalez ez da bizi, baino bere garaian galdetuko balu pop funka zer den, nik somatu dezaket eta zuen musika adituta ikusi itzazketu kitu horiek, baina nola azalduko zeniokete nere amona bizirik balitz pop funkak ze batzen duen bere baitan, ez? Erritmo dantzagarriak, baina ez zaren oinarrizkoak, nola da? Ze zaila. Guri askotan kosta bitzen jaku definitzia zehazki zer dan gure estilua. Beste noiz behit hau galdetu duzko nien esan dugu, da pop urri. Pop urri apurua, zera igual pop oinarri bat, baina sartuta ez funk bakarrik. Dauko rock apur bat. Funk igual esatekotan da, gitarren ritmo... Kantu batzutan, beste batzutan, ez? Bai, eske matizak die, ez? Da, gero beda usolan soul utxuak dauken... Bai, eta aizek soulera jotzen dute batzutan, beste momentu batzutan sentsazio pixkat funkeroagoa izan daiteke, hor dago, ez? A ber, baina amonari esplikatzen saiatzen ari gara, orduan soul ezin da erabili. Amona, dantzatzeko moduko musika eharra. Hori ba. Gero ez gara indantzagarriak batzutan, gero generalien nahiko lasaitxueka, orduan ez dakit. Bada hor flow bat. Nik zuen musika adituta ingo nuke diferentzia bat, eta hau iritzi pertsonala da, baina askotan dantzagarria esaten denan ere, neri zaite automatikoki etortzen ohiko erritmo dantzagarria. Dantzagarria batzutan ere izaten da arima edo barruko pentsamendu horiek pixka bat xaxatu eta mugiarazten dituna. Hau da, dantzagarria ez da niretzako Dua Lipa bakarrik edo izan behar dena, ez? Dua Lipa ez da dantzagarria da koreografigarria. Eta desberdinak dira dantzagarria eta koreografigarria. Agian ez duzu koreografia bat egingo nilen abestietarako zehazki sortutako koreografia bat, baina dantza egingo duzu. Edo gorputzan mugitu egingo da. Kaletik joango zehar. Pulso bat sentituko duzu hor, eta... Dantzeko bideoklipien badau koreografia. Bukara ikusi eskero. Gutxi egin da horren inguruen. Bai. Esan dugu zerkera maten duen funkera eta bajo linea honek ere bagara matza funk girora, ez da? Gartxot, ez zu sufritu, zure horrena gaioa hil bada, hil da, baina... Nilda. Nilda. Nilenu.
Ni lehenuo. Bueno, ya. Vale, barkatu, entzule, segundu batzu behar ditu gomen lantaldean pixkat pare gauza komentatzeko. And I'll show you these things. Now we are in the bar, we both drinking fast, taking all the wine, I give you taste. Don't look at me the way I'm the queen of this dance floor. If you wanna see these steps, hold my hand. And if you wanna come with me, and if you wanna come with me, and if you wanna come with me, take my hand and I'll show you these steps. I will show you these steps, and I'll show you these steps, and I'll show you. Zuen proposamenean eta aurretik aipatu dizuenan galderari eta hemen gaur ez dauden taldekide hoiei omenaldi bat egiteko ere bai, galdetu nahi nizuen akustikoan, gaur entzungo zaituztegun bezala, aritzen zaretela esan du, bainatek, baino taldea da hemen planteamendu soniko horren erantzule osoa, eta leheno baina zu gitarra jotzen ikusten nahi nintzela, Sara pianoa jotzen, galdetu nahi nizuen ere bai, hor, bakoitzak bere instrumentoarekiko duen loturak nola eragin dion taldeari. Hau da, batzutan izaten gara, bueno, gara esan dut baino ni ez, gitarristago, itzaleago, jende orokorragoa, frikiagoak akaso grabazioan, hor, bakoitzaren papera pixkate definitzerik bazenute, hitzonak, ez dakat inorekin sartzeko asmoik, Txarra gotatzekotan neuk neuregatik gotatzen ditut. Adibidez niri bai esan duztie beti, eta uste dut Instagramen ikusitzako beste meme batzuk ikusi ditut gauza bera esaten gainera, eta da, gitarrista, taldekideak izketan da zen bitxartien beti dagoela hor triki, igual volumena bajo gitarre, baina triki, kasurikin batik gitarra jotzen. Beinatena inkreiblia da. Eta aitortu biot, kasu itzen dutela, baina bai, ez nazi xiltzen. Orduan zu basea esango zenuke instrumentuari lotutako pertsona bat bidea asko egin duena gitarrarekin eta hor somatzen zea zu zaldun, Hori da, bai. Eta zu Sara? Eta ni berez abeslarixa sentirutenaz. Osa, ni ez naz pianistia. Eta hori, oin beste proiektu batutan pianoa joten nabil, baina nik pentsa dut, ez dut gure gentiak pentsetia pianistia nazela zenaz. Niri guztia jatena kantetia da, eta botzan zentretia bakarrik. De hecho, urroko diskorako esaten ziet, gurot kantau geixau bakarrik eta ez joa inbeste pianoaz, uste dut, energiak asko banatu biditzuzu bi izatitan, eta baina, bueno, alatabe uste dut, nilen azkenien papel importantia beteten dauela pianuak, eta badaukela garrantzia, bai. Gero, beste taldekideak, nik uste dut bakoitza dela oso frikisa berien, baina gero daukela beste adarrak. Osea, adibidez, Axel baterixan dauzen trauta, baina gero da super frikisa soinuakin, grabaketekin, de hecho, osea, akustikoko... Beragatik espalitz, atara daun ezer, segurenik esango litzake atara. Osea, bera ibiltzen da horre, probaita gano mikro ez dakiz zer, osea, bera ibiltzen da saltza horretan. Eta gero, Xabi bai da oso bajua, osea, da bajua muerte, eta Aitor... Oso bajua. Baina altua da, Ja, super altua. Ipotx bat. Baina bai, bajista izan daitezke oso bajista edo ez, baina oso bajista da. Hori da. Eta Aitor bai ibiltzen dela trastetan gauza pilo batekin. Gitarriaz, gero harmonizak eta itxen be oso ona da, baina gero aparte, tromboia itxen dau. Baitxa. Talia be, talia, saxofoia. Kanturen baten Aitorrek tromboia jotzen dauenak izten dau tromboia eta akustikoa hartzen daue, gitarra akustikoa zera zuzenekotan, baina noiz behitz komentau dugu, falta inezkero liak behartu lehikera, gara nik uste dut, eta barkatu kustu, baina Axel izenezik, beste danok garela ben multi-instrumentistak, bueno, ez igual oso ondo, baina bai. Bueno, eta askotan ere multi-instrumentalista izatea ondo dago, baina aipatu dezuena eta nire ustez are garrantzitsua bada, norberaren instrumentotik aratago ere ukitzea alako perspektiba orokor globalago bat, ez? Eta biztan da, bai, emaitzaren gatik badaukazuela. Horra iputxiki bat, Sara, goratzen naiz behin elkarrizketa bat euki genuela hor, antiguoko taberna batean, intensoa, eta justo hortaz ari ginen, ez? Askok
Eta ni uste sartzen naizela talde horretan, askok instrumentu nagusi bezala espresibidadea edo ahozkotasuna edo kasu honetan ahotsa sentitzen dugu, ez? Abeslaria edo bai, ni badakizu etiketen nahiko ez dakit, haterra naizela, baina bai, nik ere sentitzen dut nire instrumentu nagusia ahotsa edo espresibidade hori dela, ez? Kontatzeko nahi hori, naiz eta gero, usartzen hasten naizen eta ziurrenik gitarra bainat bezala jotzen duen norbaitek ere kontalari gisa ikusten du bere burua, ez? Kasu honetan bere teknikatik eta gitarrarekin komunikatzen du, ez? Orduan asko pentsatzen denik horretan eta horregatik galdetu dizuet zen gustatzen zait jendeak instrumentuekin duen harreman bizi hori. Kuriosia zen. Inigo, third song, yes? Yes? If you want, very I like, yes. Moment. Ez dakit zuen, baina normalean beti sarreran... Gatxot ingles irakaslea, eta baina hemen espaleki bezala? Esan behar nun, normalean notizietan eta egunero aipatzen dugun informazioan beti egoten da alako efemeriden barruan kostata esaten dugun ingelesezko izen bat, eta gaur ez dugu euki. Gaur xixa pajma erki esan dezu. Baina ez da inglesa. Akizu ze, xixa revuelto erki jateulako nahi. Bai. Ferretxiko zalea da gartxot. Bueno, baskatuko digu lehen kantua, ez da? Bai, ze joko dezu lehen kantu bezala, eta zerbait esan nahi badezue, kantuaren inguru? Bai, oin joko buena da Bilatzen oreka, berez diskuen lider Nandok kantetan dau, eta akustikoetara moldatu dugu diferentetxo, intro goxo batekin, ontsa entzungo zu, Aber, zue goxoa pentsata gatu behin. Seguro bai. Uste dut, liak lider Nando aipatu duzuen, zulasei joan zaitezen lideren laguntzarik gabe eskatuko digula zerbait zuri esateko adibidez. Keep calm and bigarren kafea. Zipo ditza, bera da. Baina hori esan da, zoazte gure instrumentuetara. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, Sara Alonso eta Beñat Arrieta Nil taldeko kideak lehen kantu eskaintzeko prest nahi duzuenean. aurpegia busti du betiko ez monotoniaren jarraitzaile bihurtu naute aldaketak ditut nik maite une oro nire
zinen, morroi bihurtu naiz, barnetik tiraka, rastaka. Zintzota libre, jokabiderik gabe, zure esku dagota ez jarraitu lerroa. Zulo hutsean, amildegi ertzean, gauzteko aukera. Hanka puntetan, horputza eutsi nahian, bilatzen oreka. Jada jauzi naiz, horpeia lazten duta, bizirik naiz, ta berriz hasteko aukera dudanean, etxipena etena. Zulo hutsean, amildegi ertzean, jausteko aukera. Hanka puntetan, horputza eutsi nahian, bilatzen oreka. Fu. Hortxe ba, nil taldearen esan behar nuen, nil taldeko kiden lehena, gaur beraik aipatu bezala, ez dago nil dago NA edo NH edo horrelako zerbait. Bueno, piano eta gitarran kokatu dugu mikrofono festa itxi eta euren entrevista mikrofonak irikiko ditugu. Eskerrik asko, bikote. Zuei. Bai, zeui. Zelako pasada jotzia piano hortan. Bai, eta txokua, ze politxean. Karo, radixoen ez da entzungo, seguru ez da ikusiko, baina... Streaming bitartez jarraitzen gaituztenek ikusi dute. Horreintzat oso politxa txokua. Bai, politxa da jartzen saiatzen gara. Eta piano afinauta ukitzen saiatzen gara, zet behin Jose Rasenperena, batzuntzago oso erreferente izan den pianistak esan zuen, ze lujoa piano bat eukitzea estudioan eta piano hori afinatuta egotea, uste Idoia Surmen diren hitzetan bertsioaren ostean. Eta esan, baina mezutxoare bada ez, ze presioa piano afinataki barda. Eta arratibel askotan pasatzen da guretik, baina gaur, nota bat antzantze bilen, eta uste dute txukundu dugula. Jotani. Bueno, bestela, gauretzat zarantzat lasaitxasuna, ez? Berak, desafina euskero zehar dago. Kulpa arre horren azten. Ni gainera pianoa pixkat izpide hartuta, entzuten ari nintzela, begonde izuela, temon. Pentsatzen ari nintzen ere bai, aipatu dugu instrumentoaren bakoitzak duen gertutasuna, praktiketa, eta pentsatzen ari nintzen, zenbat tardatuko da pianoa jotzen ikasten, galdera txar bada, zen ez da inoiz bukatzen, baina eskerrak zuk izan duzu. Oraintxe esplikatuko naiz, nik bere garaian ere gitarra hartu nuen, eta ikusten da hemen Beñatek baduela alako harreman zuzen bat instrumentoarekin, nik ez. Baina pianoa beti izan da, inoiz eskuartean lehen aukera bat, eman ez diodan instrumento bat, ez? Midiarekin eta ibiltzen gera, baina jendea ikusten dudan bakoitzan pentsatzen dut. Akaso olako udaran ez aldango piano udaleku itako bat, hola, 3 hilabetetan basikoa ikasteko, oain internet esango jazu, baino... Ez, igual egongo direla, eta
hiru hilabetetan dagoeneko musikari den norbaitek pianoan maila majo bat lortzeko aukera badu, batez ere piano klasikoan interes asko ezpalin badu. Alegia, akordeak, harmonia modernoarekin hori naiz, zen beñati begira esaten nuen, bira, hoi ni hasi nindua, baina etzaiak, eta sarari begira esaten nuen, bai, instrumentu hori gustatzen zait, jo nahiko nuke horrela. Nire ustez, pianoa da, gauza bat oso bizuala, eta eske dauketzut notatanak hor. Osea, ez da, niri adibidez gitarra bizualizetako askoz bezaiago itxejat. Baina pianoa oso intuitibua da. Gainera, ojo zen trikitixan amarka bat pasatakoa bana, zuek badakizue. Eta horra kaso, digitazioan lagundukait. Baina, bueno, abstrakzio pertsonalago eta gero, elkarrizketarekin aurrera jarraitzeko asboarekin dago, Juri sarraskiak egin baino lehen badauzkat galdera pare bat, hor, hizkuntzaren alorrean hitzein nahi nuen, baino ez beti egiten den enfokean, ez dituen galdetuko zergatik inglesata, ez? Galdetu nahi nizun gauza oso espezifiko bat, bi hizkuntzetan kantatuta, ze diferentzia aurkitzen dizkiozuzuk, ahozkotasunean eta leheno aipatzen genuen espresibidade horretan. Wow, asko. Diferentzia asko. Nik badakit inglesez... Bai, aurrekoan aritu ginen beste atxabaltar batekin, hemen osasun publikoaren krisiaren inguruan eta erizaintzaren krisiaren inguruan, eta hemen gure estudioa Tolosan dagoela badakintzuleak, eta Tolosa aldeko ospital publikoaren inguruan eta Asuntzion klinikaren privatizazio ezin ulergarri horrekin badaukagu liskarra, eta borrokan ari dira, eta hori da entzuten duzuen zarata entzule, zuek ere entzungo dituzue hor ibilgailuen klasonak eta horixe dira. Esan nagoena, inglesez, eske hauskerak kriston influenzia dauko zuke ahotsa kolokatzerako momentu horretan, eta nik bai ikusten dutela oso ezberdin kantetan dutela inglesez edo euskeraz. Eta bai nahi dutena da, ekarri pixkat inglesez eukitxe dutena hauskera edo joera edo tesitura edo kolokazin hori euskerara rollo gehiago emuteko ondikon. Eta uste dut bide hortan hauela. Bai. Iruditzen zaidala, haure frikeatu gerun, baina bai, neri klabe iruditzen zait, hausnarketa txiki bezala, nik inoiz ez dut kritikagarri ikusten, beste hizkuntzen autua, ez da gutxiago ere, zein naiz ni, baina egia da, ingelesez askotan egiten dugula, txikitatik jaso dugune eragin ekidin ezin horrengatik, baina egia da, nire ustez, ingelesa askoz hizkuntza musikalagoa dela bere oinarrian, eta kaso euskeran interiorizatuta dauzkagun mekanismoiek exigitzen dutela, oraintxe bertan esan dezun prozesu bat, zeinetan konturatzen ganen gure ahozkotasunak enunduen musikalidadea, nunez, eta horregin bar dena da, baizuk eta bai beinatek instrumentuarekin sartu dituzuen 1000 ordu horietatik akaso 1000 ez, baina batzuk hortan hori lantzen... Akaso 1000 ez, dio? 1000 baino gehiago aurten. Ez, akaso 1000 ez esan nahi nuen guk ahoskotasunan. Beinatek un trillón. Bai. Eta sarak pianoan ere 1000 du segituan egiten dira, Instrumentoekin 1000 baino gehiago. Esan nahi nuen, akaso ez dituela 1000 ordu eskatzen, baino badela sarak aipatzen zuen prozesu hori emaitzak dituen prozesu oso interesgarri bat. Ziurrenik ja gainera konturatuko zinen, etxean egingo zen dituen bazen baitariketa edo zea horietan. Bai, eta gainera, zer esan hauen. Uste dut daukela kriston influenzia bebai, zelan osatzen dozun, obviamente, esaldixak, zelan lotzen dozu hitz bakoitza bestiakin, ze horrek laguntzen dutzu gero melodixa bideratzen, edo, eske da mundu bat. Bai, eta esan dezu leheno, aditz oso interesgarri bat, akaso entzuleak, baina kolokatu esan dezu da, jakin norberak ahotsa nun kolokatu nahi duen, ez? Kantatzea bada askotan ez automatikoki egin barden zerbait, baizik eta olatu hori nola hartu nahi dugun, eta ze intensiadekin, eta bai, interesgarria da. Goiuri, ez dakit sarraskiari ekin nahi diozun, bai ez? Bai. Ja edo bigarren kantuaren ostian. Egia da. Logika, saltatu alda. Eta musikarekin amaituko du? Edo... nahi duzu bezala, Baina, zer saldu ez egor. Kandido pres dago? Kandido pres beti dago. Orduan sarraski orain egingo dugu. Zuk nahi ez duna? Sartu kandido! Sarraskia. Eskerrik asko kandido. Zelako hau zora garri xago. Inkriblia da. Bai, imaginatu kandido ingelesez abesten. Erosiko nuke diskori, Van Morrison, ez? Bera, igual. Johnny Cash.
Bueno, Kandidoren tarte honetan, sarraskia izena du tarte honek, eta hemen letrak aztertzen ditugu, eta letren inguruko galderak egiten ditugu, eta, bueno, hasiko naiz Lost abestiarekin. Lost abestian, ondo ulertu badut, eta nire ingeles maila nahikoa balin bada, esaten duzue, when we became like a mountain of cigarettes, hau da, zigarro mendi bat bihurtu ginenean, iruditzen zait ez dagoela zigarroz osaturiko mendi bat, baino gauza toksikoagorik, eta uste dut abestian mezu hori islatu nahi zenutela, ezta? Edo hori da sentsazioa, amodio toksiko bat izkenitako abestia da. Bai, eta gaina esaten dau burnt and lonely, osea, erreta eta bakarrik. Nik uste dut hori badala errefleju bat, relazio toksiko batean zazenien, ez? Erreta eta bakarrik sentiruten zarela. Orduen, petzedejat badala metafora politxa. Eta aldiberin gogorra, Akordan az letra hori datzi dagoenien, kristona morratuta ninguela. Eta pentsau jaten, esaldi honek kristonin jarra duko. Beraz, balio izan dizu pixkat maitasun toksiko baten dolu horri buelta emateko? Bai, buelta eta bir buelta. Ze ona. Aztu baino lehen, izan daiteke agian niri gehien gustatu zaidan abestia, eta badakit, edo pentsatzen dut, aztu baino lehen Ama, Mikel Etxabururen liburuan oinarrituta dagoela. Kontatu idazue nola izan den prozesua, nola iritsi zen liburua zuen gana, nola bihurtu dezuen abesti? Bueno, okerrezpan hau, Mikel Etxaburu izan zen Saran irakaslia, unibertsitatien. Eta uste dut, erlazio hortatik abiatuta, ez dakit zela exactamente ikentzen, baina... Justo zaukegun literatura klase bat eta pixkate kriston relazioen gauen. Eta zarak eskatutzen letra baterako laguntza, edo prestongo litzaken letra bat itxeko, edo lako zerbait. Eta justo, etzauen arrapetan bape momentu honien, ze justo zebilen berean... Ama gaixorik zauen, eta justo... Liburua bukatzen zebilen, uste dut, nahiko momentu gogorrien zauen Etxaburu. Alzheimerran inguruko liburua da orokorrien, ahaztu baino lehen Ama ez dakixen. Bere amai eskenitakoa. Hori da, bere amai eskenitakoa. Eta esaskun, momentu hortan etzauela guri letra bat olan hasita buka itxeko, baina gure izen eskero ondion kaleratu barik haukon liburu hori hartzeko, eta pasauskun PDF-a osorik, eta hortik aukeratzeko edo poesiaren bat, edo zerbait, eta ingauena izen zen, hori, liburu hortatik gehien gustau jakun satitxuekin, kolax antzeko zehozer, tartetxo batzuk apurtxo relleno, zehozer guria badau, baina da batez bere poemen kolax bat esan dik. Bai, eta esan behar dut, izen zara pasada bat hori guretako, ze bada kriston idazlia. Oso eskuzabala, izan da. Zuk imaginau, esaten zula, hartu liburua, gainera ez dau publikauta hondikon, hartu eta ingurosuna honekin. Izen zen holan literal. Eta flipa hoen gauen. Eta gero berai erakutza izotzegunien, nik uste piloa guzteu jakola. Super eskertuta zauen bebai. Azkenean bigarren bizitza bat emuzotzegun liburu horrek biltzen zauen da nahi, ez? Eta lortu duzu, uste dut, zatitxo horiek hartuta oso abesti ederra lortzea, eta ikusten da zeri buruzkoa dan Alzheimer hitza aipatu gabe, abestian ez du Alzheimer hitza erakusten. Haze lana egin duzuena, eta azkeneko galdera daukat, eta hoia da txoroagoa. Ze, dance abestian esaten duzue, I see your moves and they look so good as Travoltas du. Ikusten ditut zuen mugimenduak eta oso ondari zarete, bez? Travoltak egingo lukeen bezala. Zergatik Jon Travolta? Ze iruditu zait erreferentzia pixka bat viejunoa. Bueno, a ver, Cris. Utsi beraiei erantzuten, Gartxo? Esan du viejuno, guixilik eoteko gaude. Nire pelikula favorito nari viejuno deitzea, hola. Zure pelikula favoritoa da, Gris? Claro. Hemen bukatu da gure... Mikro afuera, venga, segi. Bai, hortik doi, de hecho, bideoklipien, ikusi eskero dantzen bideoklipa, asaltzen da adar bakar bat, eta horrazi batekin horrazten dau bere tupe, edo ez da, uletxo, dozko niruliak, eta bada keinu bat Grisei, o incluso Travoltan, Pulp Fictioneko dantza
karismatiko, esango Bai, nik uste gogorazten guzkula pixkat estiluak, dantzak, erroiuak, eta horregatik dau, hor. Gero zuzenien itxen estitxugun dantza txoro asko itxeitxuko igual lokalien, izaiau bitxartien, eta olakon batetik nik uste sortutako idea izango dela. Arratsaleko 6etarako 5 minutu terri falta dira, uste dut Goiuri gainditu dutela sarraskia. Horrezko matrikulera. Eta estutasunetan murgildu aurretik, arratsaleko 6etarako saioa amaitu behar dugulako, bigarren kantua eskatuko diegu, konta guzu ezin izango den bigarren kantu hori, eta kantuaren inguruan zertxo baita aurreratu nahi ote duzuen. Kantua da, justo ontsa ipatu daun astu baino lehen, etxaburun letrako hori kantua, eta ez dakit. Bai, kasu honetan nik ez dut ingo pianua, zingu bakarri gitarri, azken aldixen, egon nintzen oindala gutxi Joseba Argiñano nien. Eta bertan ingauen eta kriston sensazio nakin geratu gitzen. Hori, han ingauen gitarriaz bakarrik askarrin bizalako eta montatzeko ez, esango, bueno, ez gara ziko pianoa, akustika eta fuera. Aztu baino lehen, gomendatu nahi izkizuet Joseba Argiñanoren palmerak, nik lehenengo aldiz probatu nituela. Probauta, inkreibliak die. Barka jazu, baina guazen jotzera. Guazen, bai. Bigarren kafearen elkarrizketa akustikoetan, niltarrak ditugu eta berandu baino lehen eskatuko diegu aztu baino lehen egin dezatela. Segundutxo bat mikrofonak iriki behar ditugu eta nahi duzuenean. Eta berriz begiratzen duzu argazki bilduma. Idatzi maite dituzunen izenak eta gorde barruan. Urruntzen ari direnei ezer leporatu gabe. Urruntzen doaz kalderak, baina nor da haien jabe. Eta oraingoan inork ez du beste bat eskatuko. Eskatuko. Lumak hasita beso eta bizkarrean. Gogoratuz oraindik ere egan egiteko gaizarela. Urruntzen ari direnei ezer leporatu gabe. Ezer leporatu gabe. Urruntzen doaz galderak, baina nor da haien jabe. Azken negaldirako prest. Eta oraingoan inork ez du beste bat. Azken negaldirako prest. Eskatuko, eskatuko. Wow, hortxe ba, Nil taldearen kantua.
Eta nimenan nintzen jakalkulak egiten, baina oraindik segundu batzuk zurratu zaizkigu, beraz lasai agurtuko dugu gaurko saioa, inorri barkamenik eskatu behar izan gabe. Arratsaldeko 6etan datuzelako azken ordukoarekin gure lankideak Naiz Irratiko informazio zerbitzuarentzat izango dugu segituan tartea. Gartxotun zain letona datorren asteazken erarte. Hoi da. Zue bioi mila esker eta nahi duzen arte. Zuela ere, bai. Goiuri ez da izarandia gu biar ikusiko dugu elkar. Aur. Hemen arratsaleko 5:05 plazer baduzu entzule, gure hemen izango gara zuekin kafe hartzeko pres bigarren kafean Naiz Irratian. Izan ondo eta zaindu bihotzak. Keep calm and bigarren kafea.